Erabat debekaturik dago, bai bideokaset osoaren zein beronen zatiren baten erreprodukzioa, bai elkarte pribatuetarako zein auzo eta bideo elkarteetarako alogera, bai kultura ministraritzaren eta entrepresa banatzailearen baimena adierazirik gabeko jendaurreko emankizuna. Asterix eta Césarren ustekabea. Contre les dieux, contre l'odieux César. Ave César, t'auras pas l'Oscar. T'as l'air romantique, mais ta Rome est en toc. Arrête ton cirque, c'est pas toi qu'on croque. Pauvre légionnaire, tu rames, c'est la galère. Et pendant qu'à Rome, ils l'ont dans le baba, il n'y a qu'un homme, un Gaulois. Pour crier go home aux Romains délicats, qui tombent dans les pommes, faut voir ça. Satan, ancien combattant. En jupe en péplum, t'as le loup qui dégomme. Et pendant qu'ils jouent aux cow-boys, aux indiens, ils en prennent des coups, ces Romains. C'est fous ce qu'ils sont fous, ces playboys italiens. Ils en perdent tout leur latin. Astérix est là, il fait la loi et les dégâts. Astérix est là, et il vaincra de son combat. Kaixo, Moral Elastis. Egun on lagunok, eitzeko asmotan? Noski, gaur basurdea jan behar dugu. Erotuta la Obelix. Ni ura biltzen ari naizen une berean bota behar dutu albola. Ongi dakizu ez duela nahi arbola bota diezaiogun. Baina ze arbola. Hau, arbola hau. Arbola hau. Bai gaizki zaindua dagoela baso hau. Arbola alde guztietan. Ea, guazen. Basurdetara hortik da. Basurdeak? Bai, guazen orduan.
Zesarrentzat datozen erregaliak. Helbetiako mendietatik Zesarrentzat datozen erregaliak. Oso ongi. Oh, Cesar, imperadore hilezkorra. Poztu zaitezke, garaipen ospakizunetarako. Imperioko probintzi guztietatik datoz erregaliak. Ikuskizunari hasiera emango diogu, zuri menpekotasuna erakustera etorri diren esklabuekin. Gaius Optus. Festa handi bat nahi dut. Nire arrakastak merezi bezalakoa. Beraz, munduko festarik ederrena Cesar handia. Ospakizunen antolatzailea izendatu zaitut. Ongi ateratzen bada Erromako gizonik aberatsena izango zara. Baina gaizki aterako balitz. Zuk ere festa egingo duzu. Lehoien artean. Etorkizuna, zure eskuetan duzu Gaius Optus. Ongi izan. Nire esker fidatzeagatik, Cesar handia. Gure probintzietatik datozen erregaliak heldu omen dira. Bai, Cesar, erregaliak milaka. Probintzia guztietatik. Provintzia guztietatik. Guztietatik? Bai, Cesar, guztietatik. Guztietatik edo kasikan. Dena ongi beilari, nobedaderik? Dena ongi zenturuia. Nobedaderik ez. Lasai daude denak. Hobe. Hobe, aprobetxa dezagun. Ustekabean eraso eta txikitu ditzagun. Nire gizonen bilanoa. Zaude. Berria zara hemen, Azken kortearekin heldua naiz. Orduan ez eraso sekula galiara, ui, dekurioi superbus. Erkela. Ara, Cesarrak menderaturiko provintzia guztien artean Galia da menpera gaitzena. Galiako herri guztien artean hauxe da arriskutsuena. Ez hartu sekula, piztian batzu dira, mustru iguingarri batzu, giza sentimendurik gabeko basa piztiak, benetako piztiak dira. Eiza bikaina, Obelis. Oh bai, eder egin dugu oso. Bazan, ozen. Banoa. Gozoa zegoen. Ez da, Obelis. Baina, ze gertatzen da? Pom, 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 pom. Oh! Gehiegi bota dio. Oh, Panoramis, gure druida. Zer? Kezkaturik nago. Obelis gaixo dago. Basurde baten aurrean dago eta ez omen du goserik. Ez daldu ezer jan. Ba, bi basurde. Jan ez balu bezala da hori. Bazen ikustera. Egunon, Panoramix, gure druida. Egunon, neskatxa. Egunon. Nor da, neskatila? Ba, begira, ona gure miskina. Bai, ez du apetitorik.
Obelix, noratzoaz? Gentilarri bat entregatzera. Ez daukazu gentilarririk. Ez dudala? Ez. Balbala! Salto zona! Ure buruzagiaren hilo bada. Luteziatik heldu da, handa bilikasten. Ezagutzen alduzu aiztegi. Kaixo. Kaixo. Balbala. Ez zintudan ezagutzen. Neskatxo bat zinenean, mutiko moduan orraztua, Obelixek bezalako mototxekin. Oroitzen altzara, Obelixez. Bai horixe, aurtzela edari magikoan erori zen. Ze moduz, Obelix? Barkatu, etxera joan behar. Egunon, balbala. Zer da orain? Obelix adiskide, maite minduta zaude. Nor? Ni? Ide fizbera ere ez dator bat. Maitasunezko gaixoa. Ez daukat horren kontrako edari magikorik. Aizu, gustatzen altzaizu falbala. Bai. Orduan zoaz ikustera, zaren beldur zara. Ez dakit. Egunon, Obelix, nahiko lo eginda? Falbala dabilkizu buruan, Bai. Egia esan, liraina da, bai. Eta oso polita, gainera jatorra da. Ikustera joan eta erregali bat eraman beharko zenioke. Ez dago gaizki pentsatua. Obelix, ez. Zergatik ez? Ezin diozu, hori eman. Nire gentilarri ederra da. Hori ez da neska batentzako erregalia ordea. Erabaizkiozu, lore batzuk. Ez dago gaizki pentsatua. Eta kontu gero arbolarik ez bota. Ergela. Ikusiko duzu ergela naizen. Hauxe korapiloa. Ni lotzati handi bat naiz eta. Eman preso, Galiar. Preso hartzen zaitut. Esan izun banik, ergela. Maite nau. Pixkat, asko, erotzeraino, sutsu, ezorraz. Zuk, enaiz atrebitzen. Konforme. Falbala! Entzurekiko dizu. Obelixek erregali bat du zuretzat. Eskertzekoa da. Nire lore maiteenak. Hemen zara! Falbala! Topatu zaitut azkenean. Etorri zara! Bai, Falbala, etorri naiz. Eta geldituko altzara. Hitz ematen dizut. Egunon maite minduok. Ez da entzun ere. Tragikomista. Azde pixburuzak ere semea ezkongaitira biak. Zuk eta
pozik dagoela uste. Neskatilarekin? Obelis gizajoa, ez duzu aukerarik. Uztazu. Arraioa. Enuen hori esan nahi, basatiok. Beilari, Galiar hori ez da gizen gaiztoa, ez de kurioi. Ez da txikia ere, ez de kurioi. Hauxe da nire aukera. Eta behar bada azkena. Zer da gero hau? Falbalaren zapia da. Zerbait gertatu da. Biak bilatu behar ditugu. Panoramiz, erromatarrek gaiztakariaren bat egin dutela uste dut. Oh, edari magiko pixkat pestatzea noa, bada ez bada. Kolpe handi bat eman naizenuen dekurioi, ara hortxe. Pozik zaude ordua, eh? Pozez gainera dekurioi, eta bidaia bat eskainiko dizu. Legio arrotzera bidaliko zaitut! Kondatera? Bai, kondatera zure bi presoekin. Ez aldituzu gorde behar. Ez ditut inguruan ikusi nahi. Hemen badauzkat besteak etorriko zaizkit. Libre usten baditut mendeko hartu nahiko dute. Desagertu egin behar dute eta zuk beraiekin batera. Ia prestaukat. Panoramix! Begira, erromatarrek eraman dute falbala. Pentsatzen nuen. Beno, bildu jende guztia asteriz. Onda dago. Prestago! Ikusi, gaur ez dizut eskatzen edari magikorik. Zeren ongi dakit, edari magikorik eskatzen badizut,
Segituan erantzungo didazula berriro, lapikoan erori nintzela, aurra nintzenean. Eta nya. Guazen gure adiskideak askatzera! Pasatu niri! Galiarra! Erne! Idu lerrotan! Iru! Lerrotan! Legionarioak, hartu piluma! Hartu piluma! Nire arrainak ez dira intzarrak! Bat eta nori lehendabizi? Zuri? Pizkatxo bat utziko aldiratu. Veni, vidi, non vinci. Galiarrok dena daukat presterio handirako. Erromatar batek badaki hiltzen eta burdin sendoa hartuta moztu nire lepoa. Zire lokeriak. Merezi duzuna belarrondoko bata, presoak non dauden esaten ez badidazu. Kondaterako bidean legio arrotzera bidali ditut. Obeliz! Banoa! Bukatu da, kondatera joan behar dugu. Joan naiteke. Joan zaitez, bai! Adiskide maiteok, ezagunak zaizkigu zuen kalitate handiak. Ausardia bada ere, zuen ezaugarririk Aitu, onartu dedari magikoa, Asterix. Gerrizko izango duzu zure bidaia luzean. Nor jakintzen tokatuko zaizun. Eskuetan jartzen du uste osoa. Gerta beti, gertatzekoa. Legioaren kuartel generala bilatu behar dugu. Beraz galdetu egin beharko dugu. Irefiz! Horra patrulla bat, geldi ditzagun. Ederki! Baina Obelix, zaude! Berandu egin. Gelditzea aski zenuen, gizona. Baina geldi daude. Batzutan arraitsu izan behar da, Obelix. Mesedez, esango altzen diguke, non dauden legioaren bulegoak. Hirugarren kalea ezkerretara. Eskerrik asko. Ikusten, Obelix, arraitasunez dena lortzen da. Itxaron hemen. Ezin da sartu Galiarra. Izena eman nahi baduzu, jarri lerroa. Barkatu, berri baten galdezkan entorren. Lerrora esan du. Baina, presaka nabil. Ez zaita xula alde. Kitxo ba! Ez dut ikusten zelde dagoen, Asterixen eta nire arraitasunaren artean. Argibide bulegoa, mesedez. Ez dakit, galde argibideetan. Hona ez da inoretortzen. Atea bota nahi alduzu ala? Nahi baduzu? Baldago norbait.
Hor zaude eta. Argibide bat nahi nuke. Tragikomis izeneko legionari baten bila nator. Ez zineman dezaket horrelako argibiderik. Zergatik? Hori ez zaio bat ere inporta galiar txiki bati. Esango aldira zulotagoen tragikomis! Emaiozu bidai horria. Tutori! Ederki, hauxe da izuzen nahi nuena. Arraitasunez. Obelis! Obelis! Benua! Benua! Ipuitik ez, lerrora denak bezala. Asteris! Zuk arraitasunez tratatu duzun erromatarra, arraitzu da nirekin ere. Ni ere izanan naiteke arraitzu berarekin? Bai horixe! Altxaburu hori mesedez. Ea benetan arraitzu nahi zen. Tragikomis eta Falbala Afrikarako bidean daude. Ara joateko modu bakarra legioan izena ematea da. Eta azkar. Idatzita dago. Erromatarra latina guzti hori niretzat grekera da. Gugara. Ona gure mutil voluntarioak, ongi etorriak guztiok. Brisera dios de kurio jan hauzue, adiskide bat. Ideia ona izan duzue gure gana etortzean. Eta orain, sartzen baldin bazarete, zuen izenak jasoko ditugu, elkarren ezagutza handiagoa egin ahal dezagun. What he says? Berdin dio presaka gabiltza. Esan zure izena idazkariari. Bai elataz. Breto Janowski? Urrengoa! Paselope iboi bien, horrela. Nola idazten da hori? Jartzaio zu ole, ez daukagu astirik eta. Eta bigaliar gainera. Asteris eta Obelix, ezin galduko dugu egun osoa. Porque paion bat egiteko pekado ona behar da. Itxo! Kitxo parreak, orain legioan zaudete. Hori eri nintzen esaten? Lerrotan, ez da mugitu ere. Ariketei ekingo diegu. Izango alaiz arraitzu horrekin, Asteris? Oraindik ez, Obelix. Ixo! What he says? Ze ari da esaten? What he says? Zer esan du? Uste dut, zer esan duzun galdetu duela. Esan dut, ixo! What he say? Ixili! Ixo! Itxaron, zertan ari nintzen. Esaten ari nintzen. Galdera bat egin nahi nuke. Zer? Dirua. Zenbat irabaziko dugu egunean. Zestertzio bat. Moglik, ezin da. Bi. Bat esan du. Bi. Bat. Bi. Bat. Bi. Un, dos, tres. Viva, viva, viva España! Ole! Ez aldugu bukatu behar. Ariketa hori egin behar dugu, ala ez? Zer da hori? Sopa prest dago! La sopa! Sopa! Nik ere zulotxo bat udala, uste dut. Barkatu. Zer bizera dios de kurioia. Menderatu alditu zuberriak. Zer ote du horrela negarre egiteko? Txarraldago bat sopa. Baite mindurik egongo da. Bai, ziur. Aizu, Asteris, basurderik izango aldugu. Zenbat eta indartxoako ejertzitoa, orduan eta txarragoa janaria. Horrela udariak umore txarrean egon ohi ditu. Hori txarra. Nahiago duen zara. Zobea da. Janaria. Nuen uste ejertzitoa hain indartsua zenik. Bromarikade ez zer dau. Legionariaren bazkaria, gazta urdaia eta garia, batera egosita, denbora aurreratzeko. Eta egunero berdin? Ez, igandetan bi alako. Ez dago hau jango duenik, hau zikinkeria. Splendid. Marvelous. Wonderful. Zuk prestatzen alduzu, bazkaria. Zer ba? Ez dagoelako ona. Ara gure moko finak, bazkarian kargatu nahi alduzue. Oh, bai. Eta nik basurdean nahi nuke. Haki finagoan ez zenituzkete. Gusto finekoak zarete, ezta? Hori da, oso ongi urartzen diguzuzu. Irten nire sukaldetik edo giltzapean sartuko zaituztet. Aizu, Asteris,
Izango naiz arraitzu honekin. Horixe bera esan behar nizun, Nobelis, bai. Barkaidazu, jauna. Eta entzun ongi. Janaria gustatzen ez zaigun bakoitzean. Hemen izango gaituzu. Lukulus! Oan aldira! Bai, jauna! Zoaz eta erosi basurdeak, eperrak, izokiak eta krema freskoa. Oh, ongi, jauna! Joan aurretik, itzali zua lapiko azpitik. Zuen postua izango da lehen legioa, 3. kohortea, 2. manipulua lehen zenturia. Eta beti horrela esango duzu aurkezterakoan. Zu txiki, aurkez zaitez. Asteriz, Galiarra. Ni Obelis naiz, zu nor zara? Desiderius de Curioia, lehen legioa, 3. Zuen lekuetara, iso! Beno, orain pilun ariketak, hango zakura jo behar duzue. Obelis legionaria, hasi zaitez. Emaidazue basurdeak prestatzeko hastia behintzat! Egin ditzagun ariketa Gladiusarekin. Noski, ariketa armak dira, egurrezkoak. Ekin. Babez zaitez! Egurrezkoa da eta. Obeditu, Obelix, ez dezagun denbora alferrik galdu. Babez zaitez! Nahi baduzu. Erotuta daude erromatar hauek. Dekurioia ez du balio. Zopa gusto bitxia izango du. Legionariok, ikastaroa bukatu da. Bihar Masilia aldera abiatuko gara. Eta Afrikara eramango gaituen unti bati itxarongo diogu. Ni zakua prestatzera. Erromako ejertzitoaren disiplinarekin beteko duzue bidearen azken zati hau. Eta erakutsiko dituzue zuen sentimentua. What he say? Sentimentua. What he say? Ez zarete hain bihurriak izango, goizean oetik aterako zaituzte danean. Basa piztialenak! No, nutzi duzue arrokeria! Aurrera! Goazen erromaren aintzarako! Ikusiko duzuen orden Briseradius de Curioia. Luzea da bidea. Raioa, atzeratzen ari bira. Pasa zuen zakuak ona, azkar! Nahiko bide egin dugu, gaua hementxe igaroko dugu. Gali! Lau egun barru Masilian izango gara, eta handik untzian Afrikara. Eta ez dure ustez zeraz topatuko alditugu. Oh, bai. Ah, horra azkenik Masilia, arrantzaleka polita. Arraioa. Ezin dut gehiago legioaria dio esan eta erromara noa. Utzi zakuak eta etorri arraunera, alki bakoitzeko bi. Aurrera ba. Presaka gabitza, jaso holak, askatu estatxak! Nolatan askatu estatxak? Zer da? Ikusi arte, lagunok! Bapetimus centurioia! Kaixo, Bapetimus centurioia. Atsegin duzu zerbitzatzea. Lanera, Galiarra! Ostalari, egarri naiz! Garagardo bat ona!
Eta haizeak bota aldu esitura. Bai, hemen haizeak jotzen duenean ez dago eutxiko dionik. Ez da haizea bakarrik eutxi ezin lekiokeena hemen. Polita da, zure neskame berria. Galiarra da. Galiarra? Ah, Lutezia. Ta. Erki ba, gure kontu zure galiar hori. Ni bakean! Utz nazazu! Utz nazazu astakilloa! Zure osasunera zenturoi! Falbala, hemendik. Arra baita zuen! Arre! Geldi hor, Galiarra! Alde horretara ondarra eta eguzkia besterik ez dago. Basamortua konponduko ditu. Ona errekluta berriak. Bapetimu zenturioia. Leventepus, oso pozik nago zurekin. Eramaitzazu beste aldera. Esiturak indartu behar dira. Haizea dator. Altza! Nire kaskua! Ikusten? Hemen pozik nago, erromatarrez beteta dago eta. Utzi bakean. Oraingoz gure lagunak dira. Erromatarrak gure lagunak? Oraingoz gu ere erromatarrak gara. Orduan, gure etxaien lagunak gara. Argitu zaidazu hori. Ez dut astirik. Goazen laguntzera. Ea ba. Orain ezingo dirten inor kanpamendutik. Egoera ederrean egon behar dute beste biek. Bai, nortzu. Bi galiar, gizon bat eta emakume bat. Basamorturei ez egin dute. Tagiko nis eta falbala. Ezagutzen dituzu. Bai, zerbait. Ez dugu zeregin gehiagorik hemen. Desertoreak, beilari! Laguna alda? Ez, etxaia da. Baina erromatarrak gara. Ez, ulertzen? Eta orain ireki obeliz. Alferrik ziren orduan isten hartutako nekea. Urri dabiltza karabanak basamortuan. Zortea izan duzue gurekin topo eginez. Itxasoraino eramango zaituztegu. Baina zergatik lotu gaituzue? Horrela ez duzu erortzeko arriskurik izango. Nor zaitugu? Merkataria? Bai, mutila. Esklabu merkataria gara. Eta erromatarrek diru polita emango digute zuengatik. Iberoak, esklabuak, merke, Ibero ederrak. Eskatu nire esklabuak, nire esklabu lirainak. Esklabu bikingoa duzue.
Fresko! Aukera ez zinobea, edo zertarako esklabua, 6 hilabetetako garantia, goitik behera errepasatua. Sendo aldago. 10 urte egin ditu morrontzan, belarri eta lumak sartzen. Ez da hori nik nahi nukeena, gizon sendoak behar ditut, zirkorako. Farfelus, baina Afrikako esklabuak saldu hoi dituzuen. Afrikatik datoz, Kaius, baina jatorriz Galiakoak dira. Neska ez zait interesatzen, baina mutila sendoa da. Ez zenbat nahi duzu? Biengatik, 3.000 sestertzio. 3.000? Garesti da. Oso bereziak dira, Galiako muturretik datoz, harmonikatik. Harmonikatik? Ai. Aizu, zure holtzak lerroa usten duela iruditzen zaite. Pentsa Erromako prefektoak jakiten duela. Dena galduko zenuke. Biak 2.000 sestertziotan jartzen dizkizut, bale, Kaius? Noski Galiarronen importazioa giria edukiko duzu, ez da? Tribunoak eskatuko balitzu. Jar dezagun 1.000 sestertzio, Kaius Optus, Eta zure baimena, saltzaile baimena berritu alduzu. 50 sestertzio. Beste gauzatxo bat. Zergak ordaindu dituzu? Bi esklauak eman egiten dizkizut, Kaius Optus hilezkorra. Nire zatore handi bat izango da. Tira, ala nahi baduzu ez dut eragozpenik. Jaso merkantzia hori, Nirekin azkenean tratu onak egiten dira beti. Han, begira. Zaudete! Gaur jende asko dabil basamortuan. Non dizatozte? Galiatik. Zuek ere bai? Nola zuek ere bai? Orantxe eraman ditugun eskamutil galiar pare bat, itxasoraino. Eramango gaituzu? Bai, pozik. Baina nik ez dut diru gehiagirik. Ez dirazu ezer zor, erosiko zaituztenek ordainduko dirate. Arrapatu biak! Asteriz lagunak dira? Ez, segia esan ez. Hobe. Asteriz, nola joan behar dugu orain, erromatarrez garenez. Erromara? Erromara? Bai, han salduko zituzten esklabu bezala gure adiskideak. Eta, Kaius, nola doa nire garaipena? Koliseoa izendaturiko egunerako bukatuko da. Eta ikuskizuna? Ikuskizuna! Orga lasterketari hasiera mandi zailozun baino lehen, 10.000 usoiar egingo ditugu. Eta ondoren gladiadoreak etorriko dira. Prestatu dizkizut, Cesar, gizon bikainenak, indarrik aragarria dutenak, eta gero, pentsatu dut zure aurrean, esklabuen erakusketa bat. Zu garaitu dituzun lurralde guztietatik ekarriak. Guztietatik? Bai, Cesar. Galiar menpera ezinak ere bai. Zure aurrean makurtuko dira zirko kondarretan. Ez da pentsatu ere. Zer nola ez da pentsatu ere? Ez egin kasurik, Cesar. Buruzagi baten semea naiz eta ez esklabu bat. Ausarta xamarra zara, Galiarra. Isilduko alzara. Zaude, egia da. Horrentzat gauza berezi bat daukat. Sar dezatela bakarrik kaiola batean. Zen naiz apartatuko beragandik. Hitz egin du eta. Barkaiozu, Cesar. Nahiago hil. Hil? Hala nahi baduzu ez dago gauza errezagorik. Sar ditzatela biak koliseoko gartzelak. Lehoietara botako ditut. Goze baitira nire pizti handiak.
orduan, hau da Erroma? Bai, Obelix. Heldu gara. Non jaten da hemen? Aurretik, merkataria topatu behar dugu. Farfelus, zuk saltzen aldituzu Afrikatik datozen esklabuak. Gehienetan bai. Nori saldu bizkiozu gizon eta emakume galiarrak? Argibideak. Hori garesti da. Obelix? Bosteun sestertzio dira. Beno ba, 100 sestertzio. Ez dena esango dizu. Oso ederki. Izena kaiuz optuz du, txiki gizen bat. Erraz ezagutuko duzue, beti toga zuriz dabil eta egunero bainuetara joan oida. Eskerrik asko denagatik, Farfelus. Eta ongi izan. Jakina, nirekin azkenean tratu honak egiten dira beti. Lagurgarrio. Kendu erropak. Laguna alda? Bai, Obelix, egin esaten duena. Ez dugu jantzi gaiagirik, ez algara oztuko. Ezin da sartu, gizontxo. Nori ari zatzaizkiozu horrela. Ez dizut ezer galdetu zuri. Aizu Asteris, hauek ez dira lagunak. Seguruenik ez. Beno. Bueno, lehen begiratu batean ez dut ikusten hemen toga zuridunik. Guazen. Oso ongi. Ona zure gladiadore eskolara eraman behar duzun gizon bat. Norrala. Itxaron, freskatu nahi nuke. Begira Asteris, murgil egingo diat. Gizon hori nahi dut, hori behar dut. Ez da gurik, Asteris. Zatoz, Obelix, beti atzeratzen hauzu. Beti atzeratu. Bi gizon horiek behar ditut. Txikia ere bai? Txikia ere bai, entrenatzailea izango da. Egunon nire Fitz. Zer moduz dago nire zakurtxua? Gizon hori aurkitu behar dugu. Hori da lagunak topatzeko aukera bakarra. Goazen azkar. Forma portatu alda nire txakurtxo txikitxoa. Nahiko egon gara hemen. Azkar, Obelix. Asteris jauna. Nire zakurtxoari egun hor esateko eskubidea ere izango dut ba. Obelix jauna, ez dauka denborarik alferrik altzeko. Eta azteko ez da zikarraizik aide fizizutuko duzu eta egon lasai. Lasai nago! Ni ere bai! Lasai nago! Ezagutzen alduzu kaiu soptu. Bai, oso ongi. Gladiador eskolako zuzendari da, eta zurekin dago interesaturik. Heldu jozue azkar! Nire dani magikoa! Asteris beti daukat herrietan egiteko prest, ma. Atzatoz zinefiz. Ala, hau ez da biloz ongi ba. Arraioa! Jakire nuke non demontre dagoen Asteris. Gozetzen hasiarago. Asteris! Ez aldago inor hor barruan?
Ez itxita dago. Asterix! Asterix! Atxe, ikusi, hor dago, harrapatu, zu aurretik. Eta zu zer? Atzetik zenduko zaitut. Ez da arrasturik ere. Asterix! Ara, Obelix. Bazen etortzeko garai. Asterix! Guztionekin, nire dani magikoa galdu dut. Eta nik berriz nire zakurtsoa. Baina, koliseoan kantatu egiten alda. Neska galiar bat da. Preso dago eta gauero kantatu egin du. Galiarra dela, diozu? Bai, Cesararen garaipen egunean lehoietara botako dute. Eta nik ez daukat nire potoa. Zer diozu? Alegia, zirkoa ongi zainduta dagoela. Oh, bai,
Horra sarlitezken bakarra kondenatuak dira eta lehoiak eta gladiadoreak. Garaipen egunean hor izango gara. Gladiadore egingo gara. Gizon sendoak behar ditut! Ez dantzariak! Ekin! Eta eman fuerte! Fuerteago! Azkarrago! Garbi aldago! Fuerteago! Zuzen ezpata hori! Ea, zuzen ezpata! Ez da lore sorta bat! Gladiadoreak zarete eta ez panpina! Ez duzu ezertarako balio! Ergelak! Txotxolo galantak! Olako gizon handi bat, sekula Zesarrari aurkeztuko diodan gladiadorerik bikainena! Astoak! Ergelak! Biak nahi ditut handia eta txikia! Has zaitezte bien bila! Gaur bertan hemen nahi ditut entzun! Gaur bertan hemen nahi ditut! Ea, alde! Eta zu ere bai espaduzu lehorietan bukatu nahi! Zuzara, Gaius Optus? Ni naiz, ni ez. Gaius Optus ikusi nahi dugu. Bai, baina ez, nik esango dizuet, erraza da. Gladiadore izan nahi dugu. Gladiadore izan nahi duzuela? Ni naiz Gaius Optus. Baina bat ez da egiten gladiadore besterik gabe. Nik lagunduko dizu. Ba, azkar, ez dugu asterik eta. Miseradius! Hemen dituzu bi gizonak zatoz ikustera. Gladiadore izan nahi duzue orduan. Laster ikasiko duzu entrenatzailerik basatienaren eskuetan. Non daude bi hoie? Oh, erruki, nahi duzuna, baina hori ez ditut ikusi nahi, galiarrak ez. Gladiadore izan nahi dugu. Erakusta iguzu, Briseradius. Oh, baina... Gladiadoreok, una bi berri! Zuek prestatuko dizkida zuen, Bukatu da. Agur, Gaius. Nora zoaz? Soldadu hoi bezala pentsio eskatzera. Hau bai garaipena, Zesar garailea. Ez da horrelakorik ikusi Erroman. Egitarau paregabe. Hala izango alda, Gaius. Bestela zureak egin du. Az daitezela jolasak! Az daitezela jolasak! Imperioko provintzia guztietatik etorria! Bretoiak, godoak, egiptoarrak, iberiarrak! Lurralde guztietako esklabuek Zesarrari omenaldia eskainiko diote! Lurralde barbaretatik etorriak!
Basa piztien jantziak, zarpaiak, zurbilak, ekaitzen erdian, Ekarri dazu zerbeza fresko bat, oiuka aritu behar dut eta. harmonikatik etorriak, imperadoreari aurre egin dioten galiarren azken gordikada. Bi esklabuak lehoietara boteak izango dira. Imperadoreak bere eskuzabaltasun handiaz, baimen eman die bi esklabuei, piztien kontra eskurtsi borroka egin dezaten. Onegia zara, Cesar. Badakit. Nerez naiz ni xamurra. Eta ona orain, unerik importanteena, organo azterketa! Cesar Iezkorrak, herriari eskaini nahi izan dion ikuskizunik ausartena! Non dago zure gidaria, galiar famatu hori? Formuliz, berandu dabil. Lasterketa gazteko dago! Ez kezkatu gizona. Norra raio zara? Falta zaizun gidaria. Nik gidatuko dut, zuk apartatu traban jartzen direnak. Bi gizon, lauzaldiko bat gidatzeko, baina zede Montreal elokeria hori gero. Urbiltzen bazaizki, eta ikusiko dute nire zigorra nolakoa den. Aurreko horrek ez digu pasatzen uzten. Heldu horri! Utzi segituan! Nahi duzun bezala. Cesar, mila esker, Kaius. Mugileloa jaitsi, zure lekua behan dago zirkoan. Zurea ere bai. Kaius, zure lekua zirkoan dago. Lasterketaren gainea, Asteriz Galiarra! Eta orain, gure ikuskizuneko izara! Kaius Obtusen eskolan prestaturiko gladiadoreak, Cesarraren garaipena, munduko ikuskizunik bikainera! Nahiko pozik nago, Cesar, talde horretan, ezoizko bi gizon datoz, ikusiko duzu. Cesar! Hiltzera doazenek, agurtzen zaituzte! Kaixo, Julio. Zer moduz? Galiarroiek ez dute edukaziorik, Cesar, baina ikaragarrizko burrukalariak dira, jendez atsundituta utziko dute. Aizu Asteris, hauek lagunak aldira. Ez dut uste, Obelix. Orduan ez dut ezertxo ere ulertzen. Galian etxaiak genituen.
Afrikan berriz lagunak. Agian Juliok argituko dit arazoa. Oh, lehoiak jaregingo dituzte. Dena ongi aterako da. Nire zerbeza, badatorra lazer! Kanal Plus! Zerbeza bat eskatu dut! Noizko da zerbeza hori! Egarri nahi! Orain, erromatarro, Jupiterri oparia egiteko ordua da! Goseak amorratzen daude, oh, Cesar. Harrapatu genituen egunetik egunean jogur bat besterik ez dute jan. Obelix, Asterix! Edari magikoa, salbu gara! Edari magikoa. Zu sasoi betean egongo zara, ezta? Oh, nire txakurtxo falta zaidanean. Ona non datorrena, bererik indarratsuena, sendoena, gudelena, beldurgarriena, izugarriena, abere guztien artean! Nire zakurra! Nire edari magikoa! Nire idazir txikia. Tahiko Mix! Hartu! Leoia! Ona! Asmatu duzu, Kaius. Ikuskizun paregabea. Ez da horrelakorik ikusi. Cesar, izan eskuzabala, barkatu bi esklabu bulartxu hauei. Cesarraren ontasunak ez du mugarik. Edo kasikan. Galiarrok, libre zaudete. Adiskideok! Cesarren garaipena, batez ere, Galiarren garaipena izan da. Beraz... Oso mi jokatzen. Beraz bakarrik koliseo guztia txikitu. Tira koliseo kaskar bat besterik entzen. Gure indarra, gure sendotasuna, gure ausardia, gure zuhurtzia, eta noski, Cesar, gure adiskidetasuna, izan direla garaipenaren giltza, eta baita ere. Nola ez ba. Gure elegantzia. Astérix est là. Ça va faire mal, ça va cogner la bagarre. Astérix est là. Seul contre les dieux, contre l'odieux César. Ave César, t'auras pas l'Oscar. T'as l'air romantique, mais ta Rome est en toc. Arrête ton cirque, c'est pas toi qu'on croque. Pauvre les jeunes